Proiektuaren helburua da energia aurreztea, eta energia aurrezteko eskoletan ekintzak martxan jartzea. Hiru zentroekin ari gara, Elgetako herri eskolakin, Karesiko ikastetxearekin, Oñatiko eta Antxolako herri eskolarekin. Gure hirugarren ikasturtea esan duzun bezala, 2022/23 ikasturtean hasi ginen, eta hor, udalakin elkarlanian erabaki zan proiektu honetan sartzia. Gehien bat, energia kontsumo desberdinak, gure kasuan kontsumo uranak, elektrizitateana eta gasanak, kontsumo horrek aztertzeko, horien inguruan hausnartzeko, gauza berri pilo bat ikasteko eta gero horren aurrean ekiteko, ez? Eta kontsumo arduratsu baten, bidia hartzeko, ez? Hasieratik argi genekan, kontzientzia bat sortu nahi genuela, haurrekin, txikitatik, ez? Oinarri batzuk sortuz, energian inguruan, pixkat etorkizunera begira bez, hor edukiko be bai larrialdi batzuk, kliman aldaketan, diala eta hori kontzientzian traspasatzea haurrei, oso egokia da, ez? Eta gainera proiektu honek, aipatu duen monitorizazio sistema honekin be bai, umiek, ikusten dabe zein dan benetako errealitatea dia, ez? Hau da, zenbat gastatzen dan, zenbat ordaintzen dan, eta hori aurrezteko ze bide dagozen, eta hori barrenatzen da txikitatik, eta espero etorkizunean be bai hori jarraitzea, ez, bide hortatik jarraitzea. Aurten buru belarri sartu da eskolia baita, eta gu gustora, nahi dulako gaztiak implikatzea pixka bat kontsumo maila kontziente baten. Eta hor gabiltz danok ikasten, nola ze pauso eraman, eske ez duzu imaginau egiten zenbat datu dian, nun txirrikistu guztiak, dian kontsumo, galtzaile bat esate baterako ura, gaza, argindarra, dana. Eta horretan gabiltz buru belarri. Hasi ginen energia taldian, zetxi kontureu ga diru asko gastatzen duela eskolan, eta udaletxeak asko gastatzen dela eskolako gauzetan, eta nahi du, murriztia diru kontsumo hori. Ahal dituzu gauzak desentxufau gabetan, kalefazioen be jarri, gutxi jartzeko ahal dituzu gabetan pertsianak itxi, hola berua mantentzen da barruan, komunetan botella jarri, ur gutxi irtetzeko, itxurrixetan jarri bridak eta gauza gehiago. Gasa nondik dator? Guretako ikastetxe klik proiektuan hirugarren urtea da, bale? Ni hasieratik nau horretan, orduan lehenengo urtean, ikerketa egin geben, ipini geben, ureta, grifotan bridak, egin geben temperatura neurketak ikusteko, berogailua gehiago edo gutxiago piztuta, eduki. Seigarren mailan nau eta aurreko urtetik nau energia taldean, eta bai genuen gehien bada klasetatik eta fan, aber zela dauen, aber kalefazioa dauen itxongitea, argixak, zenbat zelakoa dian, ledak edo fluoreszentiak, eta aber zenbat kontsumitzen dauen argixak eta. Hirugarren urte honetan be guru pilo bat azterketia bakoitza bere etxean zer dan, ze egoeratan gauzen, eta hurrengo energia batzorderako ekarri biu, elektrizitatea, ura eta gasan fakturak. Gero etxean jarri du erregleta batzuk, hola, telebista eta itxungitzeko, eta wifi be baita, eta orduan, gehiago aurrezten du, fakturan. Horiek zer dira? Zer motatakoak? Ledak. Ledak? Ez. Ez, ez, ez. Horiek dira halogenoak, bale? Apuntatu. Halogenoak.